Keichenei, gaurko bideoan eh hiru gauza aipatuko dizkituet, bi tresna eta berri bat. Le lengoa. Bueno, ba badakizuenez, non ikusi aurkitu dezakezu, ba euskeraz e, sarean ze eduki dago eskuragarri ez? Eta bueno, pues katalogoan ema plataforma daude, vale? e, bago Netflix euskaraz detzenan eh gehiarri bat e, bueno, gehiarriak dauzkan e, edukiak, bale, daude, zer natuta. Baina, e, gaur nator hitz egitera YouTube Euskaraz. YouTube Euskaraz, kontxera dezakegu dela e, Euskarazko YouTuberako sarbidea, bale? E, men daude, enbat kanal zerrendatuta, ikusi ezakegu hemen, irurita bederatzen mila zortzeron da bat e, bideo daude, e, gordeta horrentxe Eta, eh esan dutenez egunean bain eh eguneratuko dute. Orduan e, egunero ingo da eta bat eta sartuko dira bide berriak. E, vale, orduan. E, hemen ikusi zakete pues izenburua, eza, izenburu aldetik argitaratze data, iraupena edo ikustaldi ikustaldiak edo atze egiten arabera e, ordena dezakezuela, bale? Eh adibidez. Bueno, kanalak daude baita ere, bale, orduan, adibidez jarri dezakegu eh, arkakuzena, bale? Eta Arkakusen kanalean gaudu, esan dezakegu, bale, Nenat ikusi, arkakuzoren bideo e, e, zakit, e, arrakastatxuena. Pues, ikusiena lehenko. Eta bere bideo ikusiena da YouTube euskalduntzen. zen. <laughs> Paradojikoa, eh? Paradogikoa. eh? euskarazko eh, eduki askoren bideo gehienak euskarazko edukia nola ikusi. Eh, erakusten dala eta ez horren beste euskarazko edukia egiten. Eh, niri dide, eh, atentzio ditzen ditan zerroia. Bale, ordan, atxegiteak, bale, atxegite gehien dituztenak baita ere berdino. Eh, jo, bi harrakastatxoa, ez Eh, ah, bueno, klaro, de hecho, eh, naztu naiz, agian hau da lehengo le bideotakoa le izan daiteke. Vale, korrekaren agestienta, klasikoak ez. Eh, vale. Orduan, pues, hemen dauzkazue, kanal pila bat, eta sartu zaitezkete kanal, oza, dibiet gitarra euskaraz. A gitarra euskara zen, sartu zaitezkete, eta berrein egin dezakezu. Argitaratzea, zein da azken argitaratu gana? Zein da ikustaldi gehien dituna. Eta e, eta horrela, jungaitezke sortzen pixkanaka e, mo, pos, euskaraz e, egiten dan YouTube erdi ezagutuko duen jendarte bat. Bastante interesgarri iruditzen zaitela hori e, gertatzea. Vale. Eta, honetaz gain, zerrendak daude, bale? Zerrendak bia nola itxateko tematikoki e, ba, bildutako kanalak, bale? Orduan, ahi aurrentzako musika dago, marrazki bizidunak, telesaiak, aurrentzako dukiak, blogak, bideojokoak, elkarrezketak, podcastak, saioak, edo webseriak. E, probablemente gehiago jungo egiten, Bai, bueno, momentu zago eta ordan, pues, hartan zera baten, eh, bezagit. Eh, pues, irabazi arte, adibidez, orain petazen Yeah. About... Vale, <laughs> vale. <laughs> este automático que ya esté en fondo. Baño. <laughs> Ori, ¿qué en Pues Ori. He vendido cosas de canal. O sea, he vendido a este de ¿Qué tal? ¿Qué tal? cositas que ¿Qué tal? ¿Qué tal? bastante tal? ¿Qué eh? Joe, eh susto bat mangoit grabatzen nago la cosa. Berez hau ikusleantzak oso goi da, grabatzen nago eta grabatzen pizkat arraroa. Eh <laughs> pues hori, hemen daude bi jokoen analisia, adibidez. Eh eh pues ez da kit. Eh, bueno, gameplayak daude ere. Eh, bueno, denetarik da pasa. Podcastak, hainbat podcast daude. Hemen gehiago daude, de hecho. Vale, teorias. Bueno, más o menos eh ulertuz eh, tresna e, ikusin daukazue, eta, pues, iruditzen zait, bastante e, gauza guapoa dela, eta oso erabilgarria dela, e, gehien bat, ba, golako jende pila bat, YouTube erabiltzen duna, baina e, ez dune zagutzen euskarazko dukia, edo ez duna topatzen, edo dan alako, ez, da, honek lagundu dezake topatzen e, euskarazko dukia, eta gainera, e, gutxo grabera, ez, gerturatzea ba, bere interesetara. Eta orduan hori oso, oso, oso interesgarria da. Bale, hau da, lehengo le gauza. Bigarna. Bigarna da, e, tuitzen eskaira bat egin orain horrein dela, bueno, ia bi urte. Bale, e, eta zan, e, bat baino gehiago etiketatzeko, zergatik. Tuitzek, e, zerrendatzeitu, e, streamak izkuntzen nena orduan mm, zu sartzen balin bazea kategoria batean, eta kategoria hartan balin zure izkuntzan zerren datutako e, bat agartuko zaizu gorago. Zer da, ha, pertsona batzuk izkuntza bat baino gehiago itzaiten itse, dutela edo degula. Orduan, em, bat aukeratzen bestea ari zea bazertzen, ez? Eta zuk biak, bak, orduan, ez dut zuzertan, de, Vale. Hori gure kasuan izan daiteke ona, adibidez. E, jartzen dezulako hizkuntza bat, adibidez, gaztelera, frantsesa, inglesa danalakoa eta bestea euskera. Orduan, euskera ikusgarritasuna ematen ari zea eta e, beste hizkuntzetako jendea zugana iristea albietzen ari zea. Hori, bastante ona da zen bestela normalean gertatzen dana da hizkuntza gutxitua baztertzen dela eta hizkuntza masiboa jartzen dela. Orduan, horrek egiten duena praktikan da hizkuntza gutxitua invisibilizatu. Zein darazoa arazoa? Ez da la jarri hizkuntza gutxitua. E, hogeita amabost izkuntza jarri dituzte, bueno, jarri, e, erantzun diote, e, erantzun diote bostean, eta atzo, e, eta esan diote, hogeita amabost izkuntza jarriko dituztela, eta horietatik nahi beste, edo hainbat, e, aukera itezkela, be gaitan maustoietan ez dago euskera orduan. E, egia, gero etiketak daudela, etiketak jarri itezkezu, eta etiketa horietan jarri itezkezu euskera, baina, klaro, zerrenda batean, agartzen bat zure izkuntza askoz probableagoa da, e, pues, izkuntza horrekiko kontzientzia ez ezaukanak, baina, izkuntza ezagutzen dugun jendeak, Ez eta, e, posa berzer euskaraz, euskeraz. Baina ez da horren probablea, e, etiketa berak jarri behar dunean berak jartza. Orduan, mm, nik uste etiketa lortzea horrein dikan garrantzitsua dela, eta horrelako tresna batek asko lagunduko luke em, euskerari ikusgarretasuna emateko. Baino, hori, e, horretarako behar etiketa, ez daukaguna momentu honetan. Horiztan, e, bueno, pues orain pentsatu beharko da, honekin zerregen. Eta, e, irugarren gauza YouTubetik dator berriro. Eta mini tutorial txe bat orduan, oza, a ber, nola ateratzen da, irugarren tresna. E, YouTubek e, jarri du aukera berri bat, zeinarekin, e, pertsona bat baino gehiago horekin egin dituzken zuzenekoak. Aibiez. E, honetan, e, gehi botoiari ematen dugu, behian dagon gehi botoiari ematen dugu, honi, konkretuki. Juanio? Eta gartzen zaizku aukera hauek. E, aukera berri hau da, ema jartzen dute, e, jartzen du da, etxo, partekatu zuzeneko igorpena. Partekatu zuzeneko igorpena, kanalean gaude da, tal, e, bueno, la jarriko dut pixkat, dut izena jartzen diogu, da, probatzen, vale? Eta e, ikusgarretasuna tal, vale? Ados, orduan, urrengoa. <laughs> vale, ados. <laughs> e, en fin, e, gauzak. E, orduan, kopiatu kopia gombiapen esteka, vale? Edo, bidali gombiapen esteka kopiatu gombia penesteka, bidali penesteka, dana alakoari, gombiatuari, ari, <laughs> vale? Eta, eh, maten dugu, rengua. Eta, eta orduan, eh, pantalian entara e, gombiatua gonbi, sartzen danean, hemen agertuko zaigu, eta sartzen danean, hitz e, itzaitun dugu, eta sartzen dugu, bueno, ya, ja, presgaude, tal, e, ondo gaude, Orduan ematen dugu hasi zuzenekoa igortzen, hasi zuzenean igortzen eta eh pos, hasiko ja igortzen. Em horia, guztia. vale. <laughs> em Ariansona sonatuko dizue zen e, duela denbora bat Instagramen hori asko iten zen. E, eta eta gean horregatik ezagunengo zaizue. Nikuzet gaztezulok egiten zula, sonatzen dit, agian, agian okera nago, baina dit, gaztez egiten zula hori. E, m, antzeko gauza bat dago, ma, pixkat ezberdin tuitzen, dala e, lau edo bost pertsuna arte e, bildu aitezke, eta mm, egin daiteke horrelako ba, elkarren arteko zuzeneko bat, eta, bueno, daukazue tutoriala kanalean, deitzen da e, West Star, eta, bueno, eh, Twitch puedes testar, usted eh, de hecho eh, dago, ez dago eh, liatzerik. Eta hori, ba, espero et interesgarria kiruitu izan hiru e, gauzak. Jarriko izudet behian zer non ikusiko estekan nahi balin bat Eta, bueno, ba, nahi bat bueno, eta ere jarriko izudet Osa, jarriko izudet zer non ikusikoa eta tuitxekoa nahi balin bat hmm, Enredatu. Eta, eta gero, pues hori, animatzen zaitu usted, bai irabiltzera zer non ikusikoa, bai e, probatzera YouTubekoa, eta, bueno, ba, bestearekin, pues, pues, a <laughs> ber, a ber, zer dugun, a zer Bari, e, ba, guztatu alin bat zaizue e, e bidea, bi e, utzi iruzkinak, eman natxe egin dut, edo dena delakoa, e, Sabaldu, básicamente Sabaldu. He buscado este grito en internet. Me gusta tanto escuchar esta porque eh, bastante, bastante complicada toda la bestela, eh, género enana y Así creo. ¿Es que el caso de vídeo, ¿cuesta a ti que te aburres de